Legegiltzaldi plan hau ekonomia, gizarte eta ingurumen jasangarritasunean oinarritzen da, eta getxotarren beharretara kontutan izanik hiri eredu baterantz aurrera egin nahi du, giza garapen iraunkorrarekin konprometitua, sozialki kohesionatua eta solidarioa. Balio handiko garapen ekonomikorako estrategia espezifikoen aldeko apustua egiten duen hiria, tokiko talentua, sormena eta espiritu ekintzailea bultzatzen dituena, tokiko garapen integralaren motor gisa. Ingurumenaren errespetua eta klima aldaketaren aurkako borroka gure ezinbesteko oinarriak dira ekindaldi honetan. Gaurko beharrei arreta emanei diegu etorkizuneko eskaeretara aurreratuta. Abanguardian egotearen aldeko apustua egiten jarraitzen dugu kultura eta kirolean. Gure kultura ondarea eta nortasuna zaintzen jarraitu nahi dugu. Gero eta euskaldunagoa den Getxon, errealitate eleaniztasun baten barruan. Getxo abegitsua, berdintasunekoa eta kultura arteko bizikidetzako baloreetan. Legealdi plan hau, herritarrekiko benetako konpromiso bat da, helburu argi, zehatz eta neurgarriekin, gizartearen errealitatera eta gure bizilagunen beharretara egokitutako dokumentua da. Herritaren arazo nagusiei konponbideak planteatzen zaizkie, hala nola, etxe bizitza, mugikortasuna, aparkalekua, tokiko merkataritzaren sustapena, berdintasuna, gizarte iraunkortasuna eta ingurumenaren aldeko politikak bultzatzen. Plan honek erdigunean jartzen du pertsona, Getxon bizi garen pertsona guztien zaintzaren aldeko apustua egiten du, hirirako eskubidea bermatuz.